nere urrengo sortak bertxotik gutxi dauka, baina bueno, humoretik egin bertan eta saiatu beha da humoretik egiten. Hala ere, sortak egin nintzena da, bueno, konturatu naiz estribilloa atera zaitela dela, baina bueno, azkenen esaten dutena da egia dela, ez? Ba, bueno, esaten du ba, bertxolaria naizela eta bueno, denbora, ba, bueno, zalantza asko izaten dituzu horri buruz, baina, bueno, azkenen, ba, konturatzea egia dela. Ba! Neukan guztizen amets bat, amets bat. Beti egoten nintzen, haren bisitan zai, macho! Let's go!